gaur aurkezten dugu EH Bilduren emakumeen gunea. EH Bildu osatzen dugun emakumeon elkargunea da, balore feministak abia puntua, elkartzeko eta saretzeko espazioa izango da. Gure interes eta behar propioei erantzungo duen espazioa da. EH Bilduri politika feministetan ekarpena egin nahi diogu. Deno gea ezinbestekoak espazio honetan. Anima zaitezte eta parte hartu. Barruan zein den mundu zarraren problema, guk badakigu gehiegi dela egiteko dagoena. Tal vez algún recuerdo si pudiera ya tocaba hacer memoria. Yo me choco con lo mío, con las mías en mis ruinas, tanto mimo al manantial de soledad que me da vida, con lo mío, con las mías en mis ruinas.